Niretzako gazte boterea definitzeko hitz batetan da gaitasuna. Niri transmititzen didana da indarra, ez? Osea, gazte boterean nire ustez izango litzateke kontzientzia eta kritikotasuna daukan gazteria, bere helburuak lortze bidean daukan ahalmena. Ez dakit motorra edo gauzak lehen aldiz egiten saiatu garenak. Gazten mugimendua izan dela, perspektiba politiko iraultzaile bat gauzatu dezakeen sujeto nagusia. Zuk imagina, gazte boterea, biziere daskatzaileak praktikan etxia posible etxen daben gazteen jarra. Nago gelditzuko haitzu. Niretzako eraikuntzaren plan hori betidanik egon da behar bat. Gaur egun gazteok pairatzen ditugun zapalkuntzak ez dira berriak, betidanik pairatu izan ditugu zapalkuntza ezberdinak. Kontua orainik somatzu dela gogo bat eta beste alde batetik baldintza hobeago batzuk eraikuntza horretara salto egiteko. Nik uste azken urteetan egon direla adibide ezberdinak, Errekale hor, Txantreako emantzipazio bulegoa, egin dien 1000 proiektu ezberdinak, eta nik baina baritzut gogo berri hori egiteko modu berri bat gazte mugimenduan. Niretzako aurrekari oso importantea da gaztetxeena Euskal Herrian, horiek izan dira nik uste gazte mailan aitzindaritza paper bat bete dutenak autogestioaren planoan, eta niretzako, eta gure kabuzen esaten den bezala orain fasea da autogestioaren logika hori eta gaztetxeen logika hori bizitzaren esparru guztietara zabaltzea. Lana lortzeko ere baldintzaik ez dakegu, horren aurrean herri mugimenduek eta gazte mugimenduek alternatiba batzuk topatzeko zeregin inmediatu dauke, eta alternatibak topatzeko zeregin inmediatu hortan topatzen ditu beste proiektu batzuk eta bere horretan beste ekinbide kultural edo harremantze eredu batzuk sortzen juten da. Nire ustez gazte mugimendua gorakada batean dago, duela 2 urtetik ona, gorakada bat jasaten ari da, borroka ezberdinak piztu izan dira, leku askotan, eragile asko sortu dira, eta nik uste dut gazte eraiki topaketen ostean, ez bakarrik prozesua, baizik eta benetako gazte mugimenduaren booma edo, benetan egongo garenean topera izango dela topaketen ostean. Bateratzea edo guzti hau batera ipintxea eta alternatiba guzti horrek alkartzea, saretzea, eta sozer potolu haua proposatzea kezo puntazua. Eta uste dut, prozesuan bertan hori gauzela garatzen, azkenean daukagun potentzial guztia, baina sakabanatute eukigun potentzial guzti hori batzia lortu da dela gazte eraikik eta lortzen gauzela, eta nipezak dut topaketen ostian bai lanian ipiniko garela, bakotxa txikitxik, baina handizan be pentsauaz, ez bakarrik txikina, baizik eta handizan be pentsauaz. Zuian gazteraiki izan da, ez da izan izugarrizko booma, bai, baina joan gara poliki geroz eta jende gehiago proiektura batzen, eta hasieran jendeak galdetzen zuen zer da hori ezekien esokan ideia askorik, baina azkenean lortu dugu nahiko jende joatea topaketetara eta nahiko jendek izatea gogoa hortik aurrera ere lan egitera. Argi daukagu herrian topaketetan ikasten duguna edo topaketetan egiten duguna ekarri nahi dugula bueltan herrira eta hemen baliatu.
nitzako gazte mugimenduari indotzen ekarpen nagusia da. Beti esaten egon garinetik gazte mugimendua alternatibak eraiki, bizi eredu garriak sortu. Esatetik arutza hoia, gazte eraiki dinamikak inaren ekarpen nagusia izan da, esatetik arutza hoia, martxan ipintzeko momentua aila dela. Iruditzen zait, interes jakin batzuk zituzten gazteak kontziente edo konturatu ahal izan direla beste leku askotan, Euskal Herriko beste leku askotan badaudela haien interes berdinak dituzten gazteak, eta ezagutu ahal izan dira eta holan. Eta beste alde batetik ere, interes ezberdin eta anitz asko daudela ikusi ahal izan dugu prozesu honi esker. Front ezberdinetan borroka, sinergia, desira, behar eta guzti horiek artikulatuz eta elkarrekin lan eginez, sortzen dugu proiektu amankomun bat, ez? Azkenean, niretzako hori importantea, ez? Horrek egiten du proiektuaren integraltasuna, ez? Jende ezberdinak egotea borroka ezberdinetan eta más o menos logika antzeko batzuekin. Hori niretzako importantea da gazteraikin eta gazte mugimenduaren azkeneko urteetan ematen ari den konfluentziarako gaitasun bat, ez? Azkenean, praktika hauekin gai gara ezberdinen arteko elkarlan bat egiteko. Azkenean, autogestioa oinarri hartuta jende asko batu gaitezkelako. Helburu zehatz horiek behin markatuta izan da, aurrera egiteko momentua dela uste dut. Eta gainera nik uste bai positiboa izango dela, saretzea asko zerrezagoa izango dela hemendik aurrera, azkenean hainbeste gaztean bilduta toki ezberdinetakoak eta positiboa izango da jendea ezagutzeko, proiektu ezberdinak ezagutzeko eta elkar ikasteko be bai. Kontutan hartuta zapalkuntzak gure bizitzaren aspektu guztietan ematen direla, gure borroka eta azken finean gazte boterea edatu behar dugula bizitzaren aspektu guztietan ere. Ez digula balio bakarrik gaztetxean egotearekin, kuadrian egotearekin, familian egotearekin, ikastetxean egotearekin, edo udaletxean egotearekin. Azkenean egon barga guztietan eta gure praktikara aldatzailea beraman behar dugu aspektu guzti horietara eta espazio guzti horietara. Bestela azken finean hankamotz geratuko gara. Gazte mugimenduek eta herri mugimendu bere hortan, bazaukek egin behar bat dela behin sistema beak apropiatze ez ditun eta erabileraik emate ez dion indar produktibo guzti horiek martxan jartzie beste relazio sozialan klabe batzutan eta beste relazio sozial batzuk sortzeko. Badakigu hori izango dela oso mugatua, botere politikoa lortu arte, bitartean eta beste eredu produktibo batzuk sortzera begira, gazte mugimenduek egin behar ditu hori beste bizi eredu batzen forma embrionario batzuk edo astapen forma batzuk eman. Delako, gaur egun tokatzen zaizkigun erronka nagusiak ez dira igual guk inposatzen dugutena, baizik eta inposatzen zaizkigute eta horren aurrean guk erantzun bat ematen dugu. Beste klabe batzutan egon altzena, kapitala beste fase batean antolatzen zenan Euskal Herrian eta 2016an eraikuntzara salto egitearen bitartez aurkitzen ditugu gure egin beharrak. Gure Euskal Herriko historiak askotan behartu izan gaitu defentsa egoeran egotera, erantzutera eta tentsioan egotera, baina azkenean Euskal Herria eraikin nahi baldin badugu guk amesten dugun moduan hasi behar gara alternatibak planteatzen, gure bizitzako arloak hartzen eta zelan gustatuko litzaiguke izatea gure Euskal Herria horretan lan egiten. Eta hori da nire ustez eraikuntzara salto egitea, ez? Gu geuk, gazteok ditugun baliabideekin, autogestioaren bidez, proiektuak planteatzea. Gure eguneroko itxurak aldatzea, eta benetan aldarrikatzen dugun edo sinisten dugun bizi eredu alternatiba horrek egunetik egunera pausu txikinakin aldatzen hastea. Eguneroko pausuetan sartzatena da, etxe bizitza problematik izaten badugu. Gure mundu horretan gu bizikoatin edo desio dugun mundu horretan, ze herrin behar da, horrako ze pausu aldotein gaur egunetik aldatu aldabena horretan eta inguruan eragin aldabena. Etxe bizitzea okupatia, okupatia. Edo Bilbora, edo bardentzat, Iruñara noianian, nire etorkizuneko herri horretan amesten bat euskaraz izan behar dela, Iruñara joan eta lehenengo berri euskaraz etxea eta bigarrena bai. Esatetik egitera pasatzea, ez? Azkenean, diskurtsoekin ez da gazte boterea, o diskurtsoekin bakarrik ez da gazte boterea osatzen, ez da herri boterea osatzen, herri boterea eta gazte boterea
sortzen da borrokan, auzoetan, herrietan, jende ezberdinarekin egoten eta azken finean gure gaitasunak handitzen jende ezberdinarekin gaudelako eta praktika ezberdinak ditugulako espazio ezberdinetan. Importantea da ganea gazteongandik hastea autogestionen ideia eta guk sinistea kapaz garela edo baukagula nahiko injar hau egunero aldatzen hasteko. Eta importantea gogandik hastea gu izango garelako etorkizuneko erreza, gu izango gara etorkizuneko jendartea eta gaurtik bizarrera hasten bagara gu pausu txikin emoten etorkizunean gu eta datozen ondorengo guztia bai argikiko ulako edo geuk etxen dugu edo ez da etxen inork eta hori aparte, gai gara baukagu nahiko formakuntza, badakiu zer nahi dugun, orduan ni pentsatzen horako xe simplea dela, edo geukengo edo hilengo gara. Guk ditugu helburu batzuk, behar batzuk, eta gazteok pairatzen baditugu problematika eta arazo ezberdinak guk geuk eraman behar ditugu aurrera, guk geuk konpondu behar ditugu ditugun baliabideekin eta aldugun moduan eta argi dago aldugula, ze 800 piku pertsonako topaketa batzuk antolatu ditugu, 12 hildo antolatu ditugu, urtebete osoko prozesu bat eman izan dugu, bakoitza bere esparrutik, kriston proiektuak sortu dira. Gazte mugimenduaren erronka eta aldaketaren erronka da gure bizitza, bai politikoa, kulturala, soziala, ekonomikoa, autogestioan oinarritzea eta gure gain hartzea, hori da niretzako boterea. Boterea gaitasun bezala ulertzea eta gure bizitzaren lau alor horietan guk gaitasuna izatea beste modu batetan antolatzeko eta perspektiba emantzipatzaile bat txertatzeko. Alternatiben eraikuntzarekin gauden honetan eta gure bizitzaren aldaketaren diskurtsoa eta praktika zabaltzen ari garen honetan, importantea niretzako kontziente izatea, bakarrik nik neuk nire bizitza aldatzen badut, ez dudala mundua aldatzen, ez? Azkenean, aldaketa emantzipazioa datorrela ezinbestean kolektibotik eta antolakuntzatik eta borroka kolektibo eta parte hartzaile horretatik. Hau da, ez da bakarrik nik ekologiko jatea, nik ez dakit nola lan egitea, nik ez dakit harreman mota eraikitzea, baizik eta guzti hori borroka batetan txertatzea eta kolektiboki ekitea. Aurrera begira gazte mugimenduak dituen erronkak direla alde batetik autogestioan sakontzea. Guk ditugun proiektuak eta sortu ditugunak jada eta etorkizunan sortzeko daudenak. Gure kabuz egiten ikastea, ahalduntze prozesu hori emateko, eta guk geuk gure baliabideekin eta gure alternatibak eraikitzeko. Bestalde batetik ere, iruditzen zait garrantzitsua dela gazte mugimendu saretu bat edukitea, ez? Bai, bakoitzak bere interes propioak izango ditu, motivazio ezberdinak, baina gazte mugimenduaren parte gara, ez? Edo kolektibo bat osatzen dugu. Azkenean gazteok problematika zehatz bat pairatzen dugu, eta iruditzen zait garrantzitsua elkarlana, harremanak, azkenean zenbat eta gehiago izan, indartsuagoak izango gara, zenbat eta indartsuago izan, orduan eta borroka potenteagoak eta garatu ahal izango ditugu, eta horregatik iruditzen zait, kolektibo moduan jardutea, naiz eta gero bakoitza egongo den lanean bere esparruan, eta baina momentu zehatz batzuetan edo saretze hori irudikatzea garrantzitsua iruditzen zait. Fase hontako erronka nagusia, nik ikuste hola identifikatzeko, litzateke nolabait esateko lotuta dihuen dikotomia baten bitartez funtzionatzen jartzea, guztiz lotuta dihusten, alde batetik izango zana
klabe unitariotan funtzionatzen saiatzi eta identifikatzen saiatzi zein dan Euskal Herriko herri langileen parte dien gaztiek bizi dituzten problematika zehatzak auzo eta herriz herri, eta gazte ekarpena esan bezala litzateke hastapen forma batzuk ere ikitzia, beste harreman sozial eredu berri bat izeti aukena, oinarri ekonomikotatik aztertzen, hau da egitura produktibotik, edota gero gainegitura politiko deitze zaiona, beste harreman kultural batzuk, beste harreman sexoafektibo batzuk, beste, digamos, komunikatzeko molde batzuk, hori modu integral baten ulertuta, eta bar, eta bar. Amaierako korapilorik ez diogu lotu baina. Hau hasiera besterik ez baita izan. Jostorratzak eskuan hartu eta matazatik tiraka, Izara zuria alternatibaz ehuntzera goaz. Inposatu dizkiguten kuadro zurrunetatik at. Propioak sortzera, bidean izar berriak geurera korapilatuz. Amesten duguna eraikitzera. Kasualidade topatu, mirari edo destinu, bihar gertatuko dena, inun idatzita aldago. Gazteraikirekin bai azpimarratu behar da, azkenen finean, hau ez dela egunero pasatzen, ia urtero pasatzen, ez? Osa, eman da prozesu bat, urte betekoa, 11 hildotan, 12 hildotan ez dakizen bat izan diren, egin dira asanblada pilo bat, jende pilo bat saretu da, jende pilo bat antolatu da, sortu ditugu 18 proiektu, hori berria da, proiektuak seguro, hobetu daitezkela, jende gehiago egon gintezken, ados, baina, bueno, saien ditugu kriston aukerak eta gain egitzen da beste fase bat, berria ez, auzoetan, dela azken finean borroka honen oinarria eta borroka honen garantia bakarra, berme bakarra, hobeto gaude ez, ditugu tresna gehiago, gaitasun gehiago, eta hori azken finean da boterea sortzea ere ez, gazte pila bat batzea, eztabaida ezberdinak ematea, eta alor ezberdinetan proiektuak sortzea. Liburuxka hauek ez dira gure etxeetan, gure gaztetxeetan, apalak koloreztatzeko egindako liburuxkak. Liburuxka hauek erabiltzeko dira, eraman ditzagun proiektuak auzoetara, eraman ditzagun proiektuak herrietara, eta eraiki ditzagun gaurdanik gure alternatibak, gure proiektuak. Iraultza hori egiteko, hasi behar gara gaurdanik. Iraultza hori egiten, gure bizitzak eraldatzen, boterea sortzen, eta horre garamatza, hurrengo hausnarketa dela, gu garela alternatiba, ez? Gure bizitzak eraldatzeko, borrokak pizteko, gu gara alternatiba, ez da lanari alternatiba bat. Lanari alternatiba eta gure bizitzei alternatiba da, gazte boterea sortzea, gazteak antolatzea, elkarrekin egotea, pentsatzea, borrokatzea eta ekitea, hori alternatiba bakarra. Geu garela alternatiba, sinistu behar dugula geugan daola indarra, geugan daola boterea geu garela, geure balorietan oinarritutako botere hori garela eta hori eskuartean daukagun egunean eta ondo artikulatuta daukagun egunean ez daola gelditzuko haitzunik. Gazteok eraikuntza lanetan jarri garelako eta gure
gure gainetik izarra bakarrik daudelako, gu geu gara alternatiba, gora Euskal Gazteria! Herri bat galdu genuen, baina metz bat irabazi. Ametsa bizitatzen dugu, baina zizarre zuri bat dauka. Zakude romantikoekin hemen geratuko gara. Presa bortitz bat egin